Herri txikiko castingan beste nork egin zuen, jakin daiteke? Pitiduki pinigoz, baina gente oso potentzia. Bai. Zure exaz despeditzeko arbola bat besarkatu zenuela. Bai, besarkatzen nun. Soltau nun egunean, herri txikiti deitu zien. Izenakin nik eolako zer ikusi du, tipo, izenak nik jarri, kongelauta dakat bat. Maite galdean kongelauan. Bueno. Baitek baldin badak ize gertatzean, bost urte eta gero deskongelauta, favorez abisau. Bizitzako aspekto diferenti, harmonixan egotizlako Hori da. importantidan. A ber, nik estabilidade emozional bat ez detukiko inoiz. Bueno, miren. Orduan, ez. Oso giro jebila izango zan, plot twist oso ona izango zan, Mirenek derrepente erabakitzian, monja de clausura saltean. Wow. Oso ona, Miren, yo ya te dije bien claro. Con el mozo que tenías tú, con ese seguro que me quitaban los calamares. Benetan, sabes? Bai, benetan. Gaztean, benetan sabes. Can you handle this? ¿De qué vas? ¿De qué coño vas? O sea... Es que, zene intzateta guztatzen. Ya. O sea, de repente Malenek lehen esan dit, Surikat. Surikat. Katu bati bezala, o sea... Es que, zer moduz, Malen? Oso ondo. Hemetxe gaude, beste atal batean. Bigarrena da. Bigarrena, baina lehenengo gonbidatuaz. Lehenengoa gonbidatuarekin. Hemen... Oraindik ere zaudezularekin? Bai, nitzako hau izango da, ia zema duretosten, ia zemaz kapitulor arte heltzen da. Denboraldi oso eta azken atalean, Malen rip. Osea, rip. Imagineta sari, aian. Bueno, entzulei esango diegu hemen benetan zaizeko tegemanejeak ere interesekoak izaten dira. Baina, benetan, ezakize bat egin dut. Benetan... Zegote bezaitzen dio, zaina. Ja, bueno, benetan ez da lehenengo gonbidatua, zeguk hemen beste gonbidatu bat izan dugu, baina... Guazen kontentatxe esmi, erdizke, gure estilora, itzi. Vale. Gure estilora kontauko, behitxu. Ona, etorrezan gonbidatu bat, supuestamente gonbidatu hori izen bizala lehenengo gonbidatu. ¡Bombazo! Eta bastante bombazo. Bueno, a ver. Bastante bombazo. Bai. Ze pasau zan? Ba, etorrezala hori gonbidatu hoi, grabo gendula atala, izango zan bigarren kapitulu, denboraldi ontaku, eta pasau zan gauza bat, beti komun, pasau zan gauza bat. Polemikak, horraz pertsoniaz, eta esan duen, ez da emititzen atala. Ez da emititzen atala, ze une honetan ez diogu ahotsa eman nahi. Ez da momentu... Politikiaz bat. Hori da. Ez dugula estilori buru bat, benetan zabizen? Idatzia diot, burun daukeu, bai. Baina, bueno, eixe. Orduan, ba hori ez da, baina horrek ez da nahi izan hau bestanik bombazu. Zeka urkube bombazu izango da. Bai, egia da hori. Bai, egia da hori. Pom, gora eta gora beti, Don Raimon. Zer bat esan Don Raimon? Don Raimon, ezakit, sin más. Bueno, Malentxu, zer modu zaude aste honetan? Ba, superrondo, kantzaute ze oso logi txitxot, baina superrondo. Beti, kantzaute, tia. Ja, eskena gatzen, baina, bueno, bezlan ondo. Vale, posik. Konturetzeza gitxien gatzen azen astitan eta lo gitxien eitxoten astitan euten azla azeleradien. Bai. Bueno, ba, gaur da egun horietako bat. Egun horietako bat. Zoro hasi. Andran hasi. Ia nola iristen garen egunaren bukaerara, hori ere beste kontua da. Ja, maitxuko terdi zoro. Bai. Erdi zoro. Oso ondo eta oso pozik ze, bueno, lehenengo atala kaleratu zen, ja, YouTubeen ikusgai. Eta arrakasta, Arrakasta. Bai. Bueno, arrakasta, gure zaigu importa, osagu gure dirutxo izango dugu iaren bukaeran. Ja, baina, bueno, beti txen dago ilusioie. Ja, por fin audientzia galdo goziko zian. Karo, hor bai. Ya está, osea, beti txen dago ilusioie ikustik numero zehatza, ez dakizema pertsona ikusi dabe. Bueno. Bai. Eta esan nahi nien, entzulei, ikusentzulei, emateko like, suskribatu, ezakizer, komentatu. Iruzkindu. Bai, iruzkindu, jo que se, gauzak, bai. Bai, ze irakurrin gauze. Bai. Eta erantzun, eta gore bai. Eta hori, sin más, esketa bat zer gehiago esateko. Ez dakit azte honetan ze komentau geinken geixa, bueno, gonbidatu buruz berretan hasi geinke. Ez, itxano, nik, bai, lehenengo hemen protagonismo, afan de protagonismo. Samar nizun, behar bada datorren kapituluan ez dakit. Baina, nahi ditut epaitegitako aginak kendu. Vale. Duela urte bete, gogoratzen duzu, iraia zen. Iarakutzi? Ez da ikusten, tia. Argoia.
Vale, ez dut ezer Bueno. Vale, eta? Bueno, hori, duela urte bete justo kriston mina izan nuela, eta esan izuela... Ia kortana. Ja iritzea momentuak entzeko, porque eske ja, hori, kuenkara bidean ja ateratzen ari da, orduan ja, osea, ez da Eta esan posible. itzuek entzeko? Bai, uztailan esan zidate, baina, pues, porra o porbe, ez nintzen joan, eta orain, joateko garaia da. Eta hori besterik gabe. Ba, itzi, esango zut, nik kendu izeotela, eta nina zenaz... normalin etxatezela guztan horre gauzak eta kriston dramatismo jotela, ez da beste munduko ezer. Anestesia jarriko zizuten. A ber, bai, anestesisi bera bai bada pintxazu, da hori, pintxasotxu bat, eta gero ja listo. Oin, denteri moten dau. Ai, hori da, okerrena, minak ez dit beldurre ematen. Betxu, bakiz sentiduko zun, literal, alikatekin dauzela zurian... Vale, ya está. O sea, tampoco te pases, guapa. Momento baten, Susana, nire dentistea izan otzen, Susana, eske sentitzot, zauezela, nire gorputzetik, tipo, burdina ataten, o tornillo bat ataten. Susanita tiene un ratón. El ratoncito Pérez, harremana dauka. Susana, dentista... claro, Susana... Bueno, sin más. Bai, gaurko gonbidatua, Malen. Beste rubia bat, zoritxarrez, gure ikusleentzako zoritxarrez, ere bai, beste rubia bat. Oso magi, behitxu, nik aurtengo udan ezautuot, nire lanki izen da, ora bihotzaken, neuken beranganako aurre iritzi pixkat, danen ganako ukitxogu. Zein? Osimaz, salada, tal, maja, baina ezautuot bai beste bere alde bat, alde naturalau, sensibleo bat, eta betxo horien eban ezautzen, eta koinzidu izate, ezautzi, pixkat. Osa, pertsonalena. Pertsonalki, bai, pertsonalau, eta pioa guztu bat egiz esan. Hain vibra ona sortuzte, egiz esan gaur ilusinio itxostela miren etortik, bueno, de hecho. Ya lo ha tenido que decir. Ala. Bardindakari. Eurten egiatez emozionautena, ze gainera, eta hau, esango ez iguel entzulen bat edo ikusentzulen bat konturetu izen da, gora bihotzaken atzenengo kapitulun. Bai. Despedidan, ez ikusi hori kapitulu hori zeni negarrezaztena. Bueno, sin más, despedidan, mirenek esaban, eta lanun bat ontan, Malenek elkarrizketatuko nau ni. Ah, spoiler egiten! Miren, spoiler! Oriana, por supuesto, Zuzenin, Platón. Nik uste egon nintzen zaio hori. Amaira nizizan. Atzenengo 10 minitxuk. Ai, bala, tia. Eta, bueno, no seke. Eta disimuleo gendun, eta gero kanpun ez esten, Malen grabida, ez da izela, esan zen, miren, tranquiliz ez dut uste, gentilaziko dani, konklusinik ataten, Malenen elkarrezketi benetan zabi zen. Igual non hor konturetuko da, baina bueno. Bueno, ez gara importanteak, tampoco... Ez. Osa, izen alzan edo zein elkarrezketa inalne bane. Ai, izan zen oso polita, Jon Plazaolari jarri zen iola alkatxofa, eta bai, aipatu zuen podcasta, eske... Eta gainera eskusapo, ez ban esan gure podcastin hori. Ja. Osa, nitzako sartuan hor, con calzador... oso natural atera zitzaio. Bai, baina nahi balakoa itxetzi, seguramente. Bai? Abena, akordetan. Zuen podcastean esan... Fobixi zeukela kantetia, izan nahi ban? Bueno, ya nahi dino baietz. Nik eske oso memoria txarra daukat, orduan, ez naiz akordatzen. En akordetan. De hecho, bertan momentun pentsa honeban, ostras, seguro ez tabela esan, baina bakarrik aitxetzearen esan egin dau. Ja. Ez dakit, oso jatorra, bueno, ez esango dugu Jon Plazaolaz. Bai. Berriro gonbidatu barko dugu, baina gaurkoan zentratuko gara. Aitzezuk zeure iritzi. Gaurko gonbidatu. Maja, maja, simpatika, divertigarria, lokita, apur bat. Bai, apur bat, lokita. Gero aldi berean, suposatzen dut, arduratxa izango dela. Bai. Zakit. Nik usta baietz. Hor dagoen lekuan baldin badago, herri txikin ere egonda, edo dago. Izten grazi baldenengo herri txikin Salsera. Akordetana. Miren, Nogales! Tu sí que vales! Hori izan anuntzixu. Ez nuen ikusi. Akortan apagadita miren kotxe baten hori esan. Bai, bai. Guaz Euskal Herria! Hemen gaude, herri txiki! Inferno handi! Hasta zuzea miren! Nogales! Tu sí que vales! Pagadi eta Nogales. Bai. Bi arbola. Ja. Eta zuaitz, gurrutxaga. Eta zuaitz. Hemen dago. Ostras. Baurrengun, aritza edo lako mazartu bieko da. Gato encerrau. Bueno, vale, listo, entzulearen galdera. Vale, entzule izango diegu, gogorarazi, entzuleek, atalero, galdera bat bota behar digutela, zuek Instagrametik bidali galderak, bideoformatuan, horizontal, vertikal, horizontal nahi duzuen bezala, eta entzune egingo dugu astonetako entzularen galdera orain, eta erantzungo dugu bukaeran Mireirekin batera. Nerea Muñoz, bideoa. Ai, Nerea.
Zure etorkizunaren gidoi bat aurkituko bazenu, zenolako plot twista idatziko zenioke zure bizitzari. Nerea majísima. Oi, Nerea! Munduko nena da, zelako originala da, ne. Zelako. Musutxu bat japona. Musutxu bat japona. Eta nireit akordau, niri karri bestezule txokolatini matxana. Behar bada, ekarriko dugu benetan zabizera eta egingo dugu jaki japoniarrak probatzen. Probating, vale. Zango dugu Nerea kaotxo oso polita daukala eta bikoizketan zoragarri egiten duela, batek kontratatu nahiko balu. Oso ondo. Japonera, euskera, ingelesa, erdera, edo zer. Astuatela gaur matxa ekarti. Ekarriot, baina ez du dipini. Bueno. Ah, amiga, hobeto. Kari. Bai. Bueno, eroi diskutiza matxai buruz. Ez, jazta. Bueno, listo, bai, jazta. Bai. Zarreri inde. Egiturarekin jarraituko dugu. Bai. Ez da modan aditua, baina modaz jakin badaki. Irrifarrea, saltxa eta lokura dira bere outfitean falta ezin direnak eta bere lehenengo abizenak intxaurrak ematen baditu ere, buruan duen intxaurra ez da edozein udazkenetan eroriko. Tauro da, buru gogorra, behar bada bihotzari egingo dio kasu, uda honetan behintzat ala ibili da, gora bihotza, gora eta bera. Gidoiak ikasi bai, aktore eta orkezlea da, badirudi dena perfektua duela, baina... Ai! Zesto harra da. Asko sentitzen dugu beragatik. Bere lanagatik bizitatzen dituen edozein herritan enpadronatu daiteke, beraz tira, bere bizitzako gidoia ere aldatu lezake. Titulua hori bai, neska txiki infernu handi. Zerua eta infernua ezagutu dituen galdetzeko, hemen dugu... Miren Nogales, zagartzazu! Ze poli! Oso polita. Bertxalaria gara, bertxalaria. Oso polita. Bai. Zore kostabatzu. Ostenakari. Pero, a ver, zestuarrak entzute baue, sentitzet, baina... Baina zuarro zure errixaz? Bai, oso arro. Bai. Gauzatxo batzu falta zaizkio, baino... Zerretako zestu ari. Joder, melón, tia. Claro, berenjena... Parkatu, eske sekulen ajun. Normal. Bai. A ver, olako... Zue juntzate? Ke ba? Olako erikutri da. A Jo, ver... ni markin ez totolan saltzen, Markin oso argi dago. Baina, zestuare bai, festetan etxate hon. Ez. Eske orduan ezin daitzen. Balneario badaka, kaingoko bak... Claro, eske gaztia zeate igual hori da. Vale, hori da lanean egon zinen balnearioa? Claro. Ahí va la leche. Claro, ya mundu oso entera bat. Animadora de hotel con depresión. Hori da. Horitzela da. Bueno, hori buruz bingo berba. Vale, depresioa buruz. Bueno, animadora con depresión. Bai, osea, hau benetan zabiz da, osea, ez da... Euskal Herriko podcasta. Ze, gaur mirentxu, etorriga, zu pixkat gehitxu ezautza. Oso ondo. Osa, etorriga, pixkat zuri buruz berroa itxa, jakitxazu benetan zelako zaren, sarreran eigu berba, zuri buruz geunkezan aurre iritzixei buruz. Bai. Eta? Berde jarri zaitugu, evidentemente. A ver, baina? Ezagu, aurre iritzix esalan nire kasun adibidez, lokita, maja, simpatika, baina gero adibidez, bi herrin, koinzidiz izegunetan, esautotela beste faseta bat, sensibli haue, bebai, ene bana esautzen. Bai. Da, holan, konta ustez, lasure gauza batzuk asko esautu bari bebai, dorrepe konfixantzi boniz este. Abito. Hortik urtezan bebai konta ustela tarotiztiana, eta hori bigarren partin Bueno. Bidentiana. Bueno. Oso fuertia da hori. Ni bere kontaktua daukate. Bai, badakit. Dani bebai, zebixo bebai. Deitu aldiozu. Ez dut zai, John. Egiten badugu gauza, larun bata da. Zer? Igual, deitu laike. Zuzenean, deitu dezakegu zita hartzeko. Deitzatzeu. Bai. Bueno, gero, igual bukaeran. Vale. Ez? Bai. Vale. Deitu goi. Ai, ama. Ez que cuadro. Vale, bueno, hori, dana dela hori bigarren partin lan du. Zoi lehenengo partin, miren nahi guezautu. Vale. Eta hau podcast askotan egiten da, lehenengo galdera izatea, miren, nola zaude? Oixo, Mitiko de. Baina benetan nola. Ba, ondo. Oso ondo. Leno esan dezuen bezala Tauro naiz, orduan bihotzadetik jokatzet pixkat, eta orduan gora bera asko ukitzaitut. Momentu honetan oso ondo nago, lasai, gauzak itxita, etapa berri bat hasten, eta ondo, lasai. Etapa berri bat hasten? Zizentzutan? Jolin, udara bukau da, gora bihotzak, niretzako etapa berri bat zan udarako hau, txurrukin nakan etapa bat, Julenekin bueltatzen naiz, baitaren etzako iraila beti izatea hasiera eta bukaera bat, ezta? Osa, bukaera eta hasiera bat. Bukatu nik nekan urtiakin, igual da ikastolan beti zalako hasiera bat, ez? Orduan, bukatu etapa hori, eta berri bat hasi. Eta orduan, erabaki dut gauza batzuk iztea, itxi ditut, eta orduan,
beste etapa bat, hasi. Ez que zuk gauzasko mun daukezuz batera, ez? Osa, bierraldetik, beti, zeue, gatu barik ibiltzeza, ez? Bai, justu hain herri txiki grabatzen hasiko naiz baita ere, gora bihotzak berriz Julenekin, orduan da berriz, negua asteala, ez da, beste kurso bat hasiko balitz bezala. Eta gero nire, profesionalian ez alde personalian bai, naiz gora berak eukitzekoa, eta orduan inberditut gauzak irikita itxi. Adibidez, zure lagunen bati edo zure, ez du laguna zertan izan behar, baina gertuko bati galdetuz gero, aizu, miren nolakoa da, ze uste duzu jasotzen duela inguruak zugandik edo? Eske ez dakit. Segun zein galdeu, eske ez dakit. Nik uste pixka malenek esan duna, ez? Kanpotikan ikusteala beti pozik naula bezala, edo oso irekila naiz, hori ala da. Baina bai izango nuke, hori, jendia pentsatzeula oso... Es que ez dakit. Lokista edo... Monaz lotute, miren, akordetana, ez autu zinu da zenin, pertsonan, kontauz ustela, karo, nik ikuste zaitxut bierrin, da beti superro ondo, eta mariloka bat, eta gainera hain ondo itxosu, da, emoten dago ez daukezule lotzaiko, super erretz itxosule dana, eta gero kontauz ustenin, casting batako edo super nerviosa, txarto, negar zego zinela, esan nahi ama kortozirkuitu, hau miren nik ez da desautzen. Ez da huen boten bintzat. Goratzen naiz gainera esan ziazula, benetan eharri ditzen undanik. Bai, nik casting bat dakatenian edo zerbait ez tetena kontrolatzen, oso gaizki pasatzet. Esan nun, baitare, herri txikiko castingan deitu zienian, igual aste bete pasan une errez. Zeba, gaizki egin zenuela uste zenuelako? Ez, ina aurretik. Bale, presioagatik edo... Irutze zaitelako, kriston ridikulo ingoetela. Ordu nor sartze zait, ridikuluan antenita hori pizte zait, eta eske kriston askingoet, hori grabatuta gehatzea, ez nago ezagutzen jende horrek, niretzako aktorian lan bat baitare da, lan hasiera lan hori da, castingak ondo itea, ez da bakarrikan peli baten hartze zaituzte dotan, eta hori marrezu ondo. Ez, niretzako castingetik astea, orduan, lan hona itea, castingon bat itea da. Orduan presio hori jartze jot nire buru, bai? Orduan, nire inseguridade danak atatzen zaizkit. Danak. Eta batzuk inventa baita ditut. Hombre, normalean ala izaten da, bakoitzaren inseguridadea batek daki nundik da torren eta zeba, porque askotan dauzkagu beldur pila bat ez dakigula. Ez, baina gero igual beste pertsona batzuengan, igual geixa islatzen da hori inseguridadioi, zugan, nik ez dute, ez tozu hori transmititzen edo, niri behintzat eitxate heltzen ikuste zaitxuten nahi ama, miren, nerviosa da edo, insegura da edo. Ja, jende asko hori pentsatzeko oso segura naizela, hori igual transmitiu laiket baitare, baina nire izateko era o nire barrera hori, jendia ez erakusteko nolakoa naizen o nola nahon, izan laike seguridade hori ematetela, baina gero barrotikan igual naho, hola. Baina aktorizaren ez, ondo dizimuletu. Ez la puta. Txikitatik etorri zaitela hori, hori parreitea eta jendiakin ondo egon eta dana ondo dijoa, nire koraza bat bezala dela. Torren horrek emateu segura naizela. Jakin daiteke, porque igual hau da informazio konfidentziala, baina herri txikiko castingan beste nork egin zuen. Jakin daiteke? Ez dakit behaiek esatian nahiko lueken, baino... Igual pitido? Esan eta pitido. Ez da eskit asko, Venga. Nor da? Ez da izin da? Zaukin orden. Aktoria, da, bea, gauza desente inditu. Bai, No sé qué es un señor, ¿no? Yo solo veo Elite. Y yo solo Hannah Montana, baina Martina. O sea, a ver, bai. Mítica. Vale, ostra, gauza esango gu, pitiduki pinikoz, baina gente oso potentia. Bai. De hecho, tela. Kastina, santzienian kastina juteko, ez nun nahi jakin izan zeinekin bertzen. Bestela, konparatzen astezea, gut danok ezagutzegea, oza, danok elkarren artean ezagutzegea, eta nahi konparazioak eta rivalidade hori etzait gustatzen. Orduan, irutzu zitzaiten nik neria inbehar nula, eta gero ja jakin nun, baina geroa, santzienian janin itzala hautatua, itzaiten egun baten, konturon, zuke bai, eta lagun bate dituzian, miren, zu kastina indezu, eta nik bai, eta... Nike bai. Ostras. Miren. Eskerrak ez nekin, porque bestela... Miren, zuk kriston saltu izen duen, ze, de repente, ez da igual abez asti saio barri baten, o de repente herri txikin, zeukelaia, kriston tiroiek, kriston audientzixio. Zango da nire ustez, Euskal Herrian da, nire iritziz, ETV-ko programa onena.
Bai. Ni bustiko nahi eta niretzako onena da. Oso ona, eta Oso ona da. jode, jentik pio bat ikusten da bena, eta de repente hor sartzi, akorretan justo sarrean komentogu, anuntzixu, mire Nogales tuzik. Bueno, osea, hori, baina kaletik jute naiz da esan iteke. Bai, Nogales, tuzik ebales, da ni, Kurioso naizan. Leheno txikitan izatezan Nogales, Nobales. Nogales. Ai, Hauen da, Nogales. Baina, bai, hola izan zan, da nik ETV-en ikusieten programa, gehien ikusieten programa herritxik izan. Bai, eskeritera. Eta beti esaten nun, jo, horla nahitia guaia izango bat. Es superguai. Eta, bai, eta gehien ikusietena ETV-en. Eta bai, de repente izan zan, osea, eske nik ez nun bat espero, hori neon, pues de animadora de hotel con depresión, eta egun baten esan nun, venga, miren, honeaino, intimitatean... Osa, dun bierra? Ez. Bueno, bai, intimitatean saioan kontatu nun, zuaitz bat besarkatzen... Bai. Zer, nik intimitatean ez dut entzun, Bale, ni pai, gauzia, bueno, kontau, zure exaz despeditzeko arbola bati besarka bat. Zure exaz despeditzeko arbola bat besarkatu zenuela. Besarkatzen nun. Eta nerea kontoan bera peibala. Eta nereak egin du. Pero, osea, izaten zen astean behin edo... Osea, no entiendo. Asi izan egunero. Asuntoa. Bai, gauza izan. Bai. Baina zure etxe azpiko arbola bat edo... Bai, zestoako arbola bat. Ui, ama. Bai, sumen egarti bat. Bai, sumen egarti bat. Osea, un dia hauetako bat, ibai onduan dauna. Horren, lanea juteko nik egunero horti pasa behar nun. Vale. Eta nahi zuaitzori asko gustatzen zitzaiten txikitatik. Qué vergüenza. Vale, eta orduan? Vergüenza es contar esto. Txinurri danak inor, hau. Hola, ¿ves? Bai. Orduan egun baten esan nun, tio, miren, bale, ya. Osea, ya. Ya está. Ondo berrezuta, etzan behakin ez neolako, baizik eta ez neolako ni ondo, baina bakarrikan atxakatzen nun ez neola ondo, utzin genulako. Ja. Vale. Bueno, utzin nindulako. Vale. Ja. Claro. Eta orduan esan nun, ya está, honeaino. Pentsauko ez zuaitza bea dala. Ui, ama! Despedingo naiz. Eta junitzen hasiera ona xoe, claro, porque eske etxiak daude, frentean. Claro, eske a ver. Claro. Eta orduan hasiera nola ikutu. Zuaitza eta ni, bueno, venga. Eta itzein diteko, venga. Nik junin berdetu, hain? Ui, ama! Broma. Osa, modo casting de actriz? Modo loca. Modo loca. De loquita, bueno. Bai, eta gero ja besarkatu inun. Eta orduan egunero, venga, baju ningo naiz, besarkatu goiot eta lanea jongo naiz. Eta hola, egun baten esanon. Ez hartuko bideo hori. Beste bideo hartuko. Ja, despediu naiz. Ja, metaforiko, eta? Baina, total. Eta hori nun egunian, soltau nun egunian, erretxekiti deitu zien. Ahí va la leche. Casualidades. Mira tú. Bai. Triunfando. Es que askotan, kalteitxo eskun harreman bat lagatu gunin, de repente pio bat proiektuan pasetan di. Bai, osea, ni holan izan da. Nere laguniko nena da guain, nere exa. Osea, bakarrikan, garbizion hasieratikan lagun bezala. Bueno, igual, binkulo hortan barik beste mota baten. Lagun bezala asko ze hobeto emate gehala pareja bezala baino. Eta hori parejana ikustezan, bakarrikan batzutan ez dakizula nola soltau. Ja. Ja. Baina beak intzun, oso ondoin da, eta... Eta, a ber, gauza bat, eta zuaitzaren hau egiteko batek esan zizun, edo... Ez, atean zitzaiten, bai, esan non behitu, bau. Ai, ama. A ber, eske aktori bebada zuzuriot. Pero zer ikusi dauka aktorea izan. Ba, jo que se banik erlazioneto, eta niña okurri dalgakola aktori bati hori txizka euskal. Claro, baina bestela. Emateu, aktorea nan loko gaudela. Yo que sé. Ez, hola... Bueno, haitu izan, ez? Ona da zuaitzako esarkatzea, eta hori gana. Ja, baina zure etxeazpiko pasoa ez. Ez baina, ez que holako gauzak bere psikologuk eta esatu itxupe, bai. Zoniak hortana txikitzen ez aztiela, ez dakizen mostroa, zanbetzetan ez eitxeko, emine bala pintxau, eta gero papela apurtu, eta basura bota, eta ja funtzena bizten. Pintxau zer? Zer pintxau? Mostro bat azitzen eban ametzetan egunero. Vale. Txikitzen. Eta amak konsultautzen eskolako psikologoa, orientatzaile baton bati kontautzen. Eta esatzen, esan alabiai, pintxetako, marrasteko, papel baten hori mostru, eta gero apurtzeko papelak, eta botateko basura, eta mano de santo, listo. Betu? Orduan, bueno, igual olako teknika batzutan. Zuaitzanak, bai. Arpei asko pinta berditu nik. Behar dute
enciklopedia oso bat, me cago en la leche. Izenakin bakarrik ez du balio, porque es que ni pintatzen pixkatzerra naiz. Izenakin nik olako zer ikusi du, tipo, izenak nik jarri... kongelauta dakat bat. Maite galdeano kongelauan. Bueno. Maite galdeano que zitxun kongelau ez dakiz egin izenak. Bueno, sin más, jentasko. Maite galdeano ez aigu importa. Maite galdeano kongelau ez zitxun izen batzuk. Ni bat kongelauta dakat. Eta funtzionetatzu? Bai. Zer iso? Jakin daiteke zerbait honen inguruan, zerbait gehiago. A ber, itxen baina gauzat, kongeletia zer lortzen da? Ba, pertsona horrek pakien lagatzen zaitula. Eta funtziona ditzu? Bai. Bala, bueno, ya, Juan Barnaiz, ya uste norre ozkaioa pa ir metiendo. Porque vamos. Bost urte berekin izen gabe nao. Eta izena sartua kongela hori? Bai, hori da, zuken berdezuna da izena idatzi, eta plastikozko papela ez hauek izatea. Bai, impermeable. No, me encanta. Ese zer iso, aia maitzela, No, es que, no espero. Sartu berdazea baten, plastikozko kongeladorian sartzitu. Bai. Sí, en vez de meter el pescado, metes el nombre. Sartzen zuela. Hori da. Mitiko zip. Vale. Sartzen zu horiola, eta... Da, listo. Eta gero bazkaltzeko, pechuga, de repente pechuga katera, ahí va, hortxe xabi. Ahí va, betxu hemen, Jose Luis, esan dut zain. Ai, ama. Bai, txanai, benetan, Beitu, oso ondo, bai, beste pertsona bat okurriu zait, gaur kongelai goen. Ni pentsa nahi anor, eske momentu enten, nahiko ondona danakin zte. Vale, eta... Badakigu nor kongelatu. Vale. Badakigu. Que, esan barrizun. Eta geroztik, kongelatu zenuenetik, zuke ez duzu egin, berarekin itzeiteko esfortu egin, baina berak, ez da ere. Osa, mutuo. Nik bai inun, vale. Egon baten. Tipo, kongelazioan hori resultado probetako ya da. Bai, una beste pasatzean, eta ez du nahi nire datik ezer jakin. Ai, bada. Zer iso? Bai. Eta kongelau orduko nahi ban jakin? Bai, bueno, eske kongelau aurretik, bobida asko zeon. Eta esan honean, jo. Eta orain deskongelatzen baduzu? Eske ez dakit. Horratik ez nahi deskongelau bildurra matek. Bueno, gero berriro kongelatu eta listo. Norbaitek baldin badak izte gertatzean, 5 urte eta gero deskongelauta, favorez abisau. Deskongelau, eta zatoz, beste kapitulo baten konteta. Buah, eon, beste pertsona bakat kongelauta, eta oindikan igual Donostiko etxian dao kongelauta. Broma! Aldo guzan ze pertsona da Peter. Home, ez. Vale. A ver, dago, orain bertan pertsona bat kongelatuta. Donostiko pisu. Eta horre prestatzen kasuik. Ahí va la leche. Osa, mano de santo, osa, probeta goi. Aizu, norbain dere etxe hortan bizi baldin bada. Karo. Flipa ingo. Ba, ostra, igual entzuten badau, ja jakingo ze pertsonan. Ez descongelado, porque bizitza oso ondo da makituain. Ostras. Ai, que me muero. Vale, bueno, vale, ya está. Elkarrizketan lehenengo partea bukatu dugu, eta nola bukatu dugu, madre mia. Eta, urrengoa, Arrosali. Egiturarekin jarraituko dugu. Dale. Arrosali. Gastroenteritisa baino kerragoa den robota. Bueno, miretxu. Oin dugu kolaboratzaile bat. Dala, Arrosali. Robota. Vale, ikusi dut. Vale, orduan, Arrosalik dauke, zozer zuri esateko, eta atako dau, sare sozialetako gai bat maigaina. Bai, ikusi du bideoren bat, edo ezakigu zekarriko duen, baina sareekin lotuta. Vale. Hola olitita laguntxoak eta hola miren zita bonitita nogalesita huie. Ezelan giunde zeure udi fly, ikusi zaitut gora bihotzaken egunero jardin bat eskatzen aritu zarela eta ur pistolekin egin izan duzula mehatxua. Ia ba, aste hontan sarean ikusi dudana zera da. Shakirak dantzan igo duen bideo baten arira asko kritikatu dute. Geiterrek diote zaharregi dagoela alakoetan aritzeko. Hortaz galdera. Zer pentsatzen duzue emakumei adinagatik jartzen zaigun presioaz. Ia ze iritzi duzuen. Ni banoa agurre lala. Sin más. Bai. Oso ondo. Bideo ikusiko dugu, ia, zein den? Pueden opinar, pero yo tengo derecho de portarme mal para pasarla bien. Estoy suelta y ahora puedo hacer lo que quiera. Se pasa rico soltera. Aquí puedo matar, Bai. Oin hartu gehinkez pistolak. Vale. Iritsi xemoteko, porque... O sea, a ver, amen, ni pentsot gaixe dala, eta ja ez bakarrik Shakiran dantzena, orokorrin nesko izigitzeakun estetiki, eta geixa, biztan basa o mundio ezagunin basa. Gauza da eman teula emakumeak zartutakoan ez teula zertako balio,
eta gizonak sartzeianean atraktibo daudela. Ja. Adibidez. Ja. Hori da, arazoa. Atraktibo bat jartze zaioela mutila, gizonai, kanak, ez dakize, bestia. Emakume batik kanak atatzen zaizkio, eta ez dituzu kendu ber? Ja, total. Barkau, zeba. Total. Eta gaztetan, aldrebez. En plan, ez tezu, dana da, preparao, dana da. Eta gero gu sartuta gaude baita, hori ala da. Oso, da, ni askotan kabra itxena nire buruaz, konturatzena, eske, super alabina zela neube, de todos los... Osa, ipinitxeko kanon guztixen jarraitzai. Ez dut ulertzen, adibidez. Jode, adibidez, ni gaur makillaute ez dakizelan jantzitxegot, ez dakizer, da ordu bete harin altzau biderra eukitxi, hortako badabe bai beste pertsona batek igual ez dauken pixu, o... Ez dakit, no sé. Osa, nik horre ez dute, araz... Osa, makillajearen zera hortan eta arropa eta zuri prestatzea, gustatzea ez dut arazorik ikusten, osa. Ez, baina hori bai datorrela, emakumia esan zaioelako prestatu behar deula, edo, gure edertasuna eta behar deula, makillatzen, edo gu pintatzen, edo takoiekin, edo, osea, eta mutilak ezakela presio hori. Egia da gero eta gehiago, da hola baitare, ni gaztian itzan garaian, gaztian naiz, baina nerabian itzan garaian, nire edadeko mutilak etzian hainbeste itxuran, etzian hainbeste behitzen, etzian hainbeste gimnasioa juten, baitare guain, presio bat sartzen nahi zaioela gizonezkoai, gaztetatik, hori gimnasioa, ondo enbardezu, hilia, zer gertatzen nahi da, hilia jartziakin. Baino, behitu, gauzazko gatzez ezkizu egin dik. Orduan ez dakit zer da nobeto, mutilak horta iristia eta guk hortik garraitzia, edo danoiken du, eta naturaltasun, baina ezin da kendu. Osa, imposiblea da hori. Posiblea da. Niretzako edadismo bada, baina emakumian alde, osa, emakumian kontra bakarrikan. Osa, zuko hain ikustezu Brad Pitt, eta gero eta guapu, sexio. Txema. Txema, txortan egiteko moduko gaita. Eske, hoi da. Eta ikustezu Pamela Anderson bat. Adibidez, kritika bebela. Eta kritika gindue, makilau gabe jundalako, urtia da mazkila makilau gabe, baitare, baina nola Pamela Anderson zan, la musa del destape y la musa de tal, oain ezin dujun zei gabe. Claro. A ver, eske... A ver, eta gu geube ez gaila egoten kapitulu baten ben bakio. Eta Johnny Depp etorrizan Ilia zekinakin, da inorrek ez dira estarretan. Ez que tal cual. Ja, baina gero hospitalera joan zen, ez, umeak saludatzera, pues... Ja, ez que, baina egila da. Bai. Bai, arrazoi. Ai, deika daukazu baten bat. Nerea izpa. Ah, vale. Bueno, bendik. Muxo bat, Paula. Hartu nahi badiozu, pues, por no hacerle el feo. Paula! Podcasta grabatzen nahi naiz. Hola, Paula, saludatu! Hola! Paula! Hola. Hola. Hola, Paula. Zuzenean zaude. Zuzenean zaude. Saludau ikusentzulik nahi bozu. A ver, Paula, leheno galdeu die. A ver, kanpotikan nola izango zan miren. Hori. Ia ze aportetan da ben ingurukuei. Ze izango zen nolakoa naizela? Kaotika. Ala, kaotika. Hori ez da txarra. Oso ondo. Amak ezate gualaia. Abetxu, oso ondo, ama. Irri partzua. Abetxu, oso ondo. Vale, horrekin gatzen naiz segi, porque gero ja gauza txarrakatako ja. Ja, laugarren adjetiboa ja, bizaten da. Vale. Laguntzeko zauden pertsona bat. Beto, vale. Hola, Mirenen ama. Hola, izena? Jaione. Hola, Jaione. Aupa, Jaione. Aupa, zestoa, Bai, oin Ez que leheno galdeu dia, ber nolakoa naizen kanpotik. Jendiak ze usteun nolakoa naizela. Eta ez dut jakin esaten. Bai, aurreatik ez dat ama. Jendiak ez dakit. Vale. Jendiak ez dakit, baina gaur esatuko, miren. Hori da. Bueno, gero deituko izuet. Bai, aior. Segundo. Hala. Ja moztu dioto. Ez que nera majarri ezko ez da isiltzen baitare. Ja, eta mesuat bihaldut zuen intimitatean programa. Bai, bueno. Emozena bizinela. Ez que nera mata normalian ez dia sartzen ezertan. O ikustea etorri zan dianian, neiz grabau. Bai, Eta behaiek bideo bat bihaltzea, nei sorpresaiteko kristona izan zan. Ez que nun espero. Ja. Baina gero zua gertzik danin eta afekteatzie, o ondo? Ez ondo, bai. Bai, nera amak aurrekoan esan zian, nera ma irakaslia da, Azpeitiko ikastoran, eta nikan ikasi dut.
Opa Azpeiti. Eta ziztoako izen da. Bai, baina DBH Azpeitira jute gaitea, eta ni ikastola jo nintzen, eta zestuar bakarra nintzen ordun. Eta danako, jaionen alaba, ez dakize jaionen, beti izan naiz jaionen alaba. Osa, ez naiz miren izan, jaionen alaba, eta horreko erantzien. Oaintzea, jaionen alaba izatetik, oain ni mirenen ama izatea pasan naiz. Beito. Regala, oain buelta da kasu. Bai. Oain naiz jaionen, oain mirenen ama naiz da. Beito. La vuelta. Ontxe DBH esazulen miren, zu DBH epokan zelako zinen. Ni oso antzekoa izan naiz beti. Bai. Egia da, beti, DBH bat bir arte esango nuke. Izan naizera pertsonat denbora guztia deportea egiten nahi nitzana, futbolian, pinponian, palan, oso kalian ibiltzekoa, kulo inquieto, totala, denbora guztian gauzak bernitun. Eta DBH 3 laun ja... Porritoak hartu genituen. Porritoak ez ditut inoiz, baino, bai nakan mutil bat porrito asko erretza zituna. Bai, eske influentziak, Eta influentziak ez dira oso onak izaten. Eta orduan hor pixka ja rebeldeo izaten hasi nintzen. Hori da kongelatuta duzuna? Pixka gai haukin Ez. Hori aita izan da. Bueno. Bai. Tengo exes con novios. Con novios, con hijos. Con hijos. Uy, ama. Baino... Osa, que época rebelde, eh? Bai, eukinu. Bai. Ez kriston rebeldia, baina bai ikasteko gogo txiki. Bueno, baina hori normala. Nori gustatzen zaio ikastea. Ez, baina en plan rollo... Bai, pixkatola. En plan, amakin bulla asko. Vale. Kola jaione? Kola jaione. Claro, nire ikaslea izan zan. Claro. Hori gaur egun pentsot ezin dela. Ez, baina eske ikastolain txikia zan... Niri benira urte baten izesan nire ikasli. Bai, nire bai. Orduan. Ostra, hori oso gogorra, Bai, bueno, gorre manu baino, gero... Oen pentsatzete dezatet, beste esperientzia gehiago. Ze irakasgaiko irakas? Matezian soinketa. Bueno. Soinketa? Bueno, nire desfavoritu. Bueno, esan du, kirola egiten Nerea favoritua. Soinketa eta gero gizarte. Soinketa eta gizarte, mate? Claro, DBH baten pixkat de todo emateu, Bueno, nire amak aparte bi zehazka, nola licenciatura eta gero... Bi hori, espezialidade. Espezialidade. Zitoiten atatzen. Bi espezialidade, horratikan soinketa ematezun. Vale. Curious, ojo. Bueno. Soinketan izango zan laguai da gizarten iguales hainbeste. Bai, ez, nire amak egila da beti aukidula fama osona. Bai, oso gazte zedalako, guaia da nire ama. Oso guaia da. Jaione makina. Bai. Ez que lagun bat bezala da. Ama izaten, baino. Bueno. Madrideko exa. Hartu nahi batzezu. Hartu, Madrideko exa. Euskeraz badaki? Azpizitulu kipini biguz? Edu. ¿Qué pasa? Edu. Que estoy grabando un podcast. Estás en directo. Saluda a los ikusetzules. Kaixo, audiencia. ¡Opa! ¡Máquina! Surrealisti. Que luego te llamo. Eskerrik asko, Edu. Venga, musu bate, audiencia. Musu bat, Euribe. Agur. Bueno, vale, eta listo. Arrozali itxeingo dugu, eta bueltan, zer diogu, zer diozu. Zer diogu, zer diozu. Bai, bueltan gaura, zer diogu, zer diozu tartean, ze polita oian eren karetatxoa, hemen prestatu digula. Esango dugu, ez gaudela bakarrik ze, hemen entzule bat etorri zaigu hor kamaratzean dago, ez dugu ezen esango, baina... Bueno, jendeak jakin dezan ere, hemen publikoa izaten dugula. Miren laguntxu bat etorria. Lasai, ez dugu beste datu ikemon. Bueno, total. Bai, orain, gidoitxuan daukagu jarrita, erderaz... Ez que, hau euskeratzen bigu. Bai, daukagu jarrita que se alineen los astros. Hau markinarrez da, alineau daixezela astruk. Alineau daixezela astruk. Hola entxekipinik hau titulu. Vale, ekipito oso ondo irute zait. Ekipito, vale. Orduan, amen, astruk, pixkat, ipinigu, tarota iburuz nahi guleko inberba. Bueno, tarota iburuz. Bebai, en parte, baina, bueno, horrek dakarren dana. Eta, alineau, bizitzako harmonixei buruz nahi guleko inberba, bai. Bizitzako aspekto diferentik, harmonixan egotizlako importantidan. Hori da. Bai, ez da erresa izaten, dana ondo dutia, nik uste gaina ez dala ona,
denbora askoan dana ondo jotiaz, horrek izan nahi du hostiakoa ondila izango ala. Ja, hori egia da. Orduan, igual batzutan zehotia ondo, guai dao. Pero esatezu, bueno, hau ez da oso ondo, orduan, bueno, hor zentrauko naiz. Dana ondo baldin mao. Zu koña adibidez. Ez da saltxaik. Zu koña adibidez, zure bizitzako lan eremu diferentik hartute. Zein esango zeunke duela onduen eta zein txartuen? Ondoen esango nuke da hola familiakin dakaten relazioa, lana, oso ondo, eta nire buruakin iten nahi naizen lana. Lagunak bai, momentuan oso ondo, sentimentalki ondo, oza, esan nahi, ezke niretzako sentimentalki ondo etia ez du esan nahi pareja batekin egon berdezunikan, orduan, oza, nik uste estabilidade bat. A ber, nik estabilidade emozional bat ez tetukiko inoiz. Oza, no, miren. Orduan, ez. Horoskoparen zein zara? Tauro. Tauro, es verdad, si Eta esan lan dugu. Ez naiz, baina hori, oza, eta aurten erabakidet ja nire burua onartzia, ez naizela izango pertsona bat, beti ondo edo beti gaizki ongana. Naiz, hola, eta listo. Eta leheno asarratu iten itzan nire buruakin. Jo, eske zeba. Bueno, Bada, buena da. Aste hau de kulo pasaet, bueno, aste hau ez aurrekoa, bueno, ez dakiz zintzan. Igual da, aurrekoa da. Nea harriten eta ez dakiz zeba. Bueno, negarra egin behar da. Ze pasatzen zaizu? Ez dakit ze pasatzen zaiten. Ez na ondo. Nea arguria daka. Eta ide, zerk afektatzen dizu zuri asko edo? Zerk eramaten zaizu como dekadentzia batera edo? Ze aspektutan, Ni adibidez izango nuke, ni oso gaizki egoten naiz, edo afektatzen dit gainerako guztian, lagunekin ez banago ondo adibidez. Bueno, nahi adibidez, maite dituten pertsonakin relazioik ez eukitzia. Vale. Osa, ez jakitea, bai afektatzeitu asarre zehaiek eukitzea, o asarria ez, inkomodidadia, osa, inkomodidadia hori, igual, bai lagun bat, bai ex bat, bai pareja, pertsona horrekin gaskioteak, ansiadia sortzeit. Ez jakitea ezer. Ja. Pertsona horri buruz. Zuri malentxu? Ez que pentsa dana. Niri begiz esan lagunen temik bastante afekteo este, Osa, lagunekin ondo edo txarto, niri eraitxoste. Baina, espaldixon ondo nagoenez, oso ondo. Bai, osa, lehen osan deten adibidez, lagun honekin bosturte ditzen gabe nago, eta guain lasai nago, osa, guain ja pasazait, baina nik hasierak oso gaizki pasan ditun, ezin ulako ulertu, nola maite desun pertsona batek ez du nahi ezer jakin zureatik. Eta nik hori ezin dut ulertu. Osa, naiz eta arazoak egon ni itzeitekoa naiz, osa, nik behar dut. Eta igual batzutan azkarregi behar dut, hori egia, osa, sarratzen naiz, da ja behar dut, itzeitia. Ja, soluzioa behar dut. Bai, neupo bai. Eta igual beste pertsona batek berdu denbora, guain, bosturte ja pasada. Hombre, bosturte ja, te estás pasando, hombre. No jodas. Peinate. Bez, que egiz bai, adibidez, lagun harremanape aldatzen doi zela. Bai. Ez da iguala amaseia zo goin. Ez. Eta orduan batzuan igual aldatzen doi ez, adibidez, lehen igual tempora geisha, oin igual batzuk ingitxitxua ez dakiz zer. Niri hori gauzak afekta azti. Nire bai, eta gero kontura honaiz, ez da laguntasunan arazua, baizik eta gu goazela aldatzen. Bai. Orduan gu aldatzen goazen einean, lehen igual gauza bat aportatzen zizun pertsona horrek, oan ja, ez zizun ematen, edo zuk behai ez ziozun ematen. Orduan horretik handiain kanbiantiak lagunan laguntasunak, edo... Ados. Osa, gu goaz aldatzen, Danian goaz aldatzen. Familian, lagunakin, parejakin, lanian. Lanian ebai. Ala, nabe askotan gatxe izan da, egoera barrixak onartzi. Igual askotan, lengo nostalgixinik askotan, esatot, zemat guztauko litzakien, lehen alez, egoti, barixeku zapatu domeki da, venga, beti aldan geixen, o asteguni lehen klasea gero, batxierrineko harrian genguzela beti klasin, atzalero zelaiko bankun jarri txo, hori izta posibilidad, berringa. Baina, ez que ezin da, beste etapa bada, orduan... Beste etapa bada. Lortu berda. Eta hor konturatzea, porque gaztetan oso erresa da lagunak eukitzia. Bai. Son denbora libre asko dakau, gauza asko iteitugu, ez dakazu responsabilidadeik. Eta nik uste, denbora horrea di joan einean, eta lekuz aldatzen zanean bizitzea, edo... bat jundala ez dakinoa, umi auki du, bestiak ez, bizitza desberdin azkau, baina hor ikustela benetan, zeinek aportatzeizun da zein dan zure lagun-laguna,
ez laguna, porque bestiakin ez dena izer jakin, baizik eta zure bizitzan eukin nahi ezun pertsona, edo zure bizitzan lagun, parrandako lagunak, Claro. noiziamen neoteko lagunak, eta hor ikustea. Gaztetan ez hainbeste. Claro, eske gaztetan gaude eskolan, eskolatik kanpo, asteburutan, herrian, porque herritik ez gara ateratzen, ze ondoko herrira hasi eso, baina karo, heldua garenean ja aukeratu behar duzu, bale, denbora hau pasatuko dut honekin. Ze ez daukazu munduko denbora guztia. Ez, hor erabakitze zeinekin pasa zure denbora. Dakazun denbora. Astroen zera hau, eta Malenek aipatu du lehen, tarota ez, baina badaukago informazio bat, ez dakigu ze arrazoirengatik, baina joaten zarela brujita batengana. Eta guk nahi gu junbe bai? Eta guk nahi gu jun. Bardina gainera. Melon, se abre el melon. Eta atzeko hori ere, joan eginda. Bai, egila. Juteza, eta gaina, nahizun beste denpora egoteza? Bai. Osa, zer da hori? Osa, nik hori inun ez dut ezautu? Ni adibidez, lehengoa bi aldiz junaiz, eta lehengoan egon nintzen 3 ordu eta erdi. 3 ordu eta erdi? 3 ordu eta erdi. Eta bigarrengoan egon nintzen 3 ordu pasa baita ere. Eta 3 ordu terdira iritsi zen, eske ez naiz beratzen. Bueno, osa, kontua da, bale, hasieratik hasiko gara. Bale, ze momentutan ezagutzen duzuzuk pertsona hau? Sorgina deitu diezaiokegu edo? Eske... Eta sorgin deituko diogu, baina, bueno. Bai, eske ez dakit bearen nola identifikatzean, oso esan nahi dut. Ja. Sorgin bezala ez, baina eske bidentear ez da. Niretzako da psikologa bat, baina... Espirituala. Espirituala. Vale. Psikologa espiritual bat. Osa, ez da psikologa de profesión. Ez. Vale. Vale, eta segaitxik erabakitxozu horra juti. Itxoin, nork ematen dizu izen hau, eta esateizu, miren, aizu, joan pertsona honen gana. Bera, ni lehenengo, ustet maiatza edo ekainean izan zala, jo nintzen beste emakume batena, hau baizala astrologa bat, astrologa eta tarotista. Eta, bueno, area jo nintzen, eta gauzatzuk esan zizkian, eta oso ondo ital. Baina, nahi nun beste erabateko gauza bat, oza, beste erabat. Eta lagun batek, Malenek, esan zian, bea makilladora da, eta modelo batek esan ziola, emakume honena juntzen dela, eta flipa gintzula. Eta orduan bea juntzan, eta ertentzan momentuan deitu zian, esan zian, miren, oza, deitu ja. Ahi bala leztxe. Eta nik nola deitu ja. Aitzi, deitu ja? Bai. 4 ordu egon naiz, eta nik, ze? Buah. Oza, baina zer da, que sí, que tal, uy, que sí, que tal, que tienes que ir, no sé qué. Entonces, vale. Ba, junengo naiz, eta deitu nion, baina momentuan. Osa, nun, venga, ba. Hau pakaixo ordu hartzeko, bale. Ba, 2 eguneta edo 3 eguneta eman zian. Ostras. Buah, osea, ez duen loin aurreko egunean. Bai, hainbesterako. Bai, oso ordu nion. Karo, jakinda lagunai kontau zizkion gauzak. Hori da, Malenek kontatutakoaren arabera. Orduan, baina gauza grabik esatu itxu. A ber, grabiak ez. Ez que horrek niri bilurra motoste, eh? Osa... Ez, aurrekoan izan nizun, Malen. Ez dizu esango noizilko zean. Ja. Neretzako da gehiok giauit ezaitula, edo ematizkizula pauta batzuk, nola giau zure beldurrak, o momentu hortan gaski dazkazu gauzak, edo pixka jakiten zuk nola bideratu zure bizitza. Baino, behai ailatzen zaizkion informazioakin. Osa, behai informazioak ailatzen zaizkio. Ja. Leku desberdinetatik. Ze lekutatik. Ez que nik ez dakit ze lekutan dazkan. Osa, baina espirituak ikusten ditu? Gauzak ikuste ditu. Vale. Ikusi edo sentitu. Hori da, sentitu. Zuri zatzuen, baina zuzerrolan superklabeik edo asartau zune bete-betin? Gauza asko. Benetan? Benetan. Ai, ama, gehien harritu. Eta gertau zizkit gauzak, beak esan zizkiana gertauko zizkitela. Baina espezifikuk izan di, edo esatzu bier bat topau guzuta topau izu? Ez. A ber, nahi dugu adibidea, zehatza. Pitidoarekin. Kontatu daitekena, klaro. Deskribizian pertsona bat, esan zian, pertsona zure bizitzan sartukoa, vale. Lagun bezala, tal, ikasteko hau. Vale. Eta egun bertan, ez hau olako pertsona bat, eta sartu da nere bizitzan lagun bat bezala. Ahi bala letxe. Osa, zurte zinen, beran konsultatik? Lanea junitzen, lanetik atean itzan, eta kasualidadez, pertsona lezautu. Eta gauza etzan izan, nik bakarrikan eukinula sentsazio hori. Baizik eta beste pertsonake, zantu, ui, osa, eta izate bat laguntasun konexio bat eukitzezula, pues Vale.
Baina, dinot, hori pertsoni deskribi dutzuneri zeiz izan, fizikoki, pertsonalki? Fizikoki eta baita ere... Vibes. Bai, osea, eukiko genula zerbait en komun. Vale. Ostra, bastante gauza. Ze interesgarria. Bai. Osa, dinot. Bai. Ostras. Eta esate izut, osea, ez dela izan, de hecho, nik hori esan zianian, indion kasoekin, beste gauza batzukin egon buruan, eta enitzan kontura hau, hola izan zala, azte bete arte edola. Ostra, fuertia, Ostras. Bai. Eta kontsulta adibidez zer da? Osea, zu joaten zara eta zein da prozesua? Hori, Esertzen zaitu. Zu jotezea, eta da, emakume bat, ola txiki bat, flakita bat, oso xala da, eta bitxak ordazka. Vale. Orduan, sartzeza konsulta, eta lehen gauza, txakurrak kaso ite izue, tal, osea, oso lasaia dia, kasoi, eta beha etortze zaizu, eta besarkada bat emateizu. Ui, vale. Orduan, besarkada emateizun momentu hortan, ez du, nahi izan zian, qué bien rodeada estás. Ahí va la leche. Itzela, azira hona. ¿De qué? Soy a negarres. Es que minuto cero. Ostras. Adibidez, beste lagun bati esan zion, ¿cuántas cosas tienes aquí? Beste bat, o sea, vale. Beak sentitzen, beak behar du besarkada hori, sentitzeko irikita joan berdezu baita ere, ez da mundu guztiana iristen. Ja. Zu segun nola zauden baita ere, itxita bali mazaude, pues claro, ahí no entra ni Dios. Claro. Ja. Orduan, hori, eta juteztea, eta gero, sila baten eseritze zaitu, bere aurrian, frentezka ora, eta galdetzeizu, aber zeatik juntzean horrea, oza, zeatik, edo zerrek bultzau zaitun, horrea jutia. Vale. Karo, eta hor zezaten diozu. Eta behaztea, eske ez diozu ez zer kontatzen. Bueno, gero konfiantza hartzezu berekin, eta... Osea, nik inun neharra sako. Gero pozik neon, gero neharrez, eta gero bukana jartzen zaitu zea baten gainean, kamila baten gainean, eta txakrak iriki. Beitu. Baina eslan itxen da hori, ¿Qué pasa? Ez, ikutu gabe. Ikutu gabe. Vale, kontatu hau. Eta zeitxo, Horen inguruko zerbait badakit, eta hau bai flipantea da. Baina, ber, txai, bueno, bai, tampoco. Txakra zabaltzean hori zer da, espiritzu txarrak eta kendu dolako mobila? Bai, da, irikite zaitu, zure barruko energiak eta moitzeizkizu, ez daudenak ondo, kanpo ateatzeizkizu, eta gero bigarren aldiz jutezean pues, hori dana berrez rekoloka bito izu. Eta zelan da, ez zuteza da ikutu bariko lan? Ikutu barik, eskuak, lehenengo jartzeizu hola, beak esatizu, jarri eskua hola, eta beak jartzeu hola. Eta orduan, sentiulaik ezu, izugarrizko berua, izugarrizko hotza, a ver, edo... Pixka bero sentitzo zer bai ez, nike bai. Hori da konexión. Exagerau. A ver. Bai. Vale. Batxolako. Oin be bai. Baina izugarrizkoa ez da. Ez, baina honekin da, errengo balizu bezala, Vale. Hombre, baita ere da holako, pues beak, jo que se, beste gauzatzuk diritxiko fizka. Cosa, dekorazio izan. Nirekin. Zer moduz, zutena ondo. Dekorazio izan. Hotza sentitzen nun. Hotza? Kriston hotza. Eta nik esan berdet, 2 urte ansiadakin neola, oza, ansiadia de petxoko minakin loiten, eta hori, se suponia dana ondonakala bizitzan. A ber, beti daude gauza, nire parejakin bizinitzan, lana neukan, bilbon bizinitzan, lagunekin ondo, baino, zerbait zion ere barruan, ansiadia sortzeziana. Eta ansiadia ezin nula loin. Osa, minez, egun hortatik, ez dut ansiedadek euki. Egun hortatik? Egun hortatik. Y yo estaba en la mierda, os digo. Bai. Es que desietan ajuteko bakarriko nizatik. Bueno, amaitzogu hau parti hau. Bai. Zer diozu, zer diogu? Zer diozu? Literal, parte hau de zer diogu dago sartuta con calzador. O sea, el título de zer diogu, zer diozu. Es que gainera zan aspaldiko benetan zabizeko atal bat, errespeta hau gendule biegunin. Gero ya kendu igetun. Bueno, falta zaiguna da entzularen galdera erantzutea. Entzulearen galdera. Bueno, entzune ingo dugu galdera zein den, eskerrik asko Nerea Muñoz bidaltzeagatik, falta botatzen zaitut, vale? Ondo pasa Japonen. Eta ekar niri matxa... No, matxa ez. Matxa ez ekar. Zure etorkizunaren gidoi bat aurkituko bazenu, zenolako plot twista idatziko zenioke zure bizitzari. Bale, eskerrik asko nire atxu. Eta miren, vale, zein da zure erantzuna? Nien aizain moderna, orduan ezakit zer dan
Plot twist hori? Giro de guion, osea, vale. zerbait inesperado edo... Giro dramatiko. Bai. Nere bizitzai. Bai. Ez du zertan txarra izan behar, Vale. Osea, izan daiteke... Nahi, zuna izeleike. Edo zein aldaketa holan. Beira, badakit. Venga. A ver, espérate. Dio sekonto dizun. Beste arbola bat landatzi eta besarkatzi. Beira, nik nere familian bi monja auki ditut. Vale. Bi tia abuela monja. Bai. Eta batek esan zian, egun baten, nere bizitzan, Jesu Kristok, hau da jainkoak, bai, koskorri bat emango ziala, eta monja izango nitzala. Ui, bala, hostia. Bueno, a ver, eske neu egun nitzen konbento bata, eta esazten seguruenik, neu behalko nitzela sartu, o ikusten ninuela, ni pentsan baina. Baina nahi serio, esan diau, bizitza guztian, nere bitia monjak. Bai. Ni konbentura ju naiz, gaina klausurakoa da bat, eta bestea Perun izan zan. Eta esan zian, egun baten, bueno, hau izan zan 18 urtekin, eta esan zian 19ekin koskorrea emango ziala, eta monja izango nitzala. Ja, pixka benandu. Egon nintzen, ez dakizen denbora, amesten, tortze zitzaitela, koskorrea eman, eta monja sartzen nitzela. Serixo? Osea, benetan habituakin da dana ikusten nintzen. Osea, pastelituak iten, bat pasta hoiek, holako pastak iten. Benetan baietz. Osea, benetan nabil. Benetan nabil. No. Eta, babitu, momentu hortan pintxau eta puskatuko banu. Igual ya lista maitxuko litzake, baina ba ez. Ba, oso giro jebila izango zan, plot twist oso ona izango zan, Mirenek derrepente erabakitzia, monja de klausura sartzea. Wow. Oso ona, oso ona. Benetan. Ba, hori izango zan. Monja de klausura. Itzela. Eta zotzako ondo pasauko zeunke? Nik uste de animadora con depresión? Pues es que ya total. A todo que sí. Ba, bai, monja de klausura sartuko nintzen. Eta gero hor ze pasako litzaken. Vale. Ja, imaginazio hilagaten. Bigarren denboraldian. Hori bai, monja de klausura, baina satisfaierrakin. Oso ondo, miren. Claro, oso ezin da. Claro, hombre. Hemos entzila bai satisfaierra como animadora de depresión bertako ez? Bai. Baina etxea etortze zian bi amona, batek 80 eta bestia 85 urte hola zitun. Behaien hau dioa dazkate oso onak. Eta satisfaierra erosin nien. Zer esate zian. Yo necesito, miren. Porque bate, claro, bere gizona ez dakit oindala ez dakit zenbat urte hila. Eta bestia separautat, ez dakit zenbat. Ez bilak alargunak zian. Eta, yo necesito. Pues es que yo ya tengo calamares. Calamares y la hostia. A ver, mesedez. Claro, ez dakiz bai. Eta gaina momentu hortan pareja nun, eta etorri zan behar eta batek esan zian. Mira, yo te cambio el cacharrito por el marido. Yo me quedo con el marido y con el cacharrito. Digo, sí, no eres tonta ni nada. Claro. Eta erakusten gero nora erabili. Gaina, bainuetxeko zuzendariakin eta dena. Osea, esate zian, a ver, mira, ¿qué estás haciendo? Yo, ez errez, erakusten satisfaierra nora. Benetan? Eta behaien audioa dazkat, probatu eta ondorengoak. Jarri. Alba da jarri? Bai. A ver, bueno, eurek igual, ez da beneko. Bueno, ya. Bai, hau txa distorsiona olaike. Vale, perfecto. Funciona. ¡Éxito! ¿Le has probado? ¡Sí! Muy fácil. Además, trabajas menos. Ja. Buah, chaval. Miren. Increíble. Bai. Increíble. Eta bestean audioa itxoine. Creo que funciona muy bien. Pero yo soy una calamidad. Pero bueno, intentaré. Ze ona. Mira, miren, yo ya te dije bien claro. Con el mozo que tenías tú, con ese seguro que me quitaba los calamares. Mejor que este aparatito. Yo si quieres me voy al balneario, te doy el aparatito y me lo traigo al otro lado de la cama. ¡Llama! ¡Qué maravilla! Osa, zein da huido limbita bingeu. Canelita en rama, Baina bilak batea dia. Etorri dixozela. Bilak batea dia, osa, izugarriak. Izugarria dia. Bai. Ba, imaginau. Ba, hola pasatzen, non? Qué maravilla. Porque depresioa pasatzen ziteiten. Animadora con depresión. Bai. Uste, itzela. Sí. Oso guai, oso dana, baina ja amaitxun bigu. Listo, amaituko dugu. Bai, entzulei beti bezala, eskerrik asko. Zuei neskake, Eta mirentxu zuri be bai. Osa, maravillos isa. Super guai atala, Oso guai. Jendari asko gustatuko zaio. Bueno, a berra la dan. Eskerrik asko benetan esate izuet, ze oso errexaite zue.
Osa, oso errez. Bai, eski zupe bai, Eta, Zuk zau kontenidu mozuta. Bai, eski beti... Gero gamutu egiten zara, esan duta. Bai, beti gertatzen da ditu, baina, berdin da. Eskerrik asko inbitatzeatikan, oso jarraitzailea izan naiz. Benetan zabizela, bai. Miren Nogales egon izati, importante. Bai. Eta bakit Pagadi etorri zanean, Pagadina entzunun parrepila bat inun. Puto Pagadi. Eta hori, eskerrik asko. Eta krak batzu zatela. Zu bai kraka, zu bai jarraitu. Eskerrik asko entzulei, haupa ekipito, maite zaituztegu, bueno, sin más, eman like, suskribatu, eta... Eta iruzkindu, eta agur. Agur, venga, hasta luego.